proposatzen dut bozkatzea batetik bloke osoa pasaketa zergak, ura eta hondakinak izan ezik. Horiek aparte bozkatuko dugu. Beraz, horren bozkatzera jarriko eguna, dana jarri eukitzeko izango ditzateke puntu guztiak batera. Aurkeztu da aurkeztu nuen zergatatasen moldaketekin edo proposamenarekin, ados, aldekoak barkatu. Kontrakoak, abstentzioak. Amairu boto alde eta lau abstentzio izango dugu. Urari dagokena, ur kontsumoari dagokion puntua da. Lehenbizi Udalgobernuak aurkeztu duen proposamena. Eta, aterak ez balitz, Alderdi Sozialistak aurkeztu duen proposamena bozkatuko genuke. Aldekoa, Udalgobernuak eta aurkeztu duena, aldekoa. Kontrakoa. Hau ere alderatuko ditzake amairu boto alde duzturako eta lau kontra. Eta orain azkenik 7.1 puntua jarriko genuko bezala, hondakinari dagokiona, lehenbizi igoerari dagokion puntuari buskatzera jarriko dugu. Aldeko botoak, igoera aldeko bosta aplikatuz, kontrakoa, abstentzioa, eta puntu nire dagokion hobariak aplikatzeko proposamena, aldekoak,